ni Alberto naiz, Gasteizkoa naiz eta oraintxe Londresen bizi naiz. Mintzanet niretzat jende zoragarria ezagutzeko aukera suposatu du. Hemen gaude Donostian, Mintzaneteko bide lagunak era. Ni naiz Kandido. Ni Aran eta ni Idoia. oso erresa dela jendea lagundu ahal izatea. Esaten den lagundu, guretzako ez daukalako meritu handirik. Bueno, lagunak urte askotako. Eta segi horrela, eta hementxe egongo gea. Hori da. Opa lagunok, niretzat Mintzanet daukan gauzarik garrantzitsuena da euskara maila mantentzen jarraitzea. Zen ibatzen bizi naiz, eta asko gustatuko litzaidake benetan euskara maila mantentzea, inoiz ez galtzea, eta gainera maila daukadan mailarekin jende gehiago laguntzea. Kaixo, Iñigo naiz, eta duela 4 hilabete edo izena eman nuen Mintzaneten webgunean, eta bide lagun oso jatorra ipini zidaten, berarekin egiten ditu saioak astean behin, eta ni behintzat oso gustora nago. Ni Mexikotik egiten ditut, ni orain Mexikon bizi naiz, zuei esker gertuago sentitzen naiz. Kaixo, aurten berriro euskara ikastea erabaki dut. Eta noski, hizkuntza menperatzeko hitz egitea ezinbestekoa da. Baina lotxatia bazara edo zure inguruan ez bada asko euskara hitz egiten, ez da batera erraza. Horregatik, Mintzanet zerbitzua ezagutu nuenean, ekimena izugarria iruditu zitzaidan. Hizkuntzarik onena hitz egiten dena da, eta hori martxan jartzeko Mintzanet zerbitzua zure aukera ezin hobea da. Niretzat oso interesgarria da, ze jende oso desberdinekin hitz egiteko aukera dut, eta animatuko nituzke bidelagun bezala sartzeko dudatan daudenei, ze norbera jartzen ditu mugak. Kaixo lagunok, Mariana naiz, Buenos Airesen bizi naiz, nire euskal etxean, euskaltzaleaken, giro euskaldun izan arren, hemen euskaraz mintzatzea oso zaila da. Orduan niretzat Mintzanet oso baliagarria izan zen eta oso baliagarria da. Kaixo, ni Mikel naiz, Barakaldarra, eta berak Mintzanet sartu ninduen, eta niretzako Mintzanetek euskaraz komunikatzeko eta euskaraz berba egiteko parada ematen dit. Kaixo, Gorka Fernandez dut izena, Mikelen anaia, Algaban bizi naiz, Sevillan. Han egiten dut Mintzanet, eta nik uste dut 5 urte daramatza dela, eta niretzat Mintzanet laguntasuna da. Milarekin, azkoitiarra, harreman oso polita bat dekot, eta oso harro nago eta pozik nago Mintzanetekin. Ni Milaltuna naiz, eta Gorkarekin jardutzen dut, bizketan, 15 bai, eta oso asko jarri da bizketan. Ni harrituten nago, lehenengo hasi ginenetik honean, nolako mejora egin du. Eta eskerrik asko behai. Eta eskerrik asko Mintzaneteri. Eskerrik asko. Kaixo Mintzaneteko lagunok, ni Nerea naiz, eta Alemanian bizi naiz, baino Errioxatik nator. Ni txikitatik egiten dut euskeraz, baino bada denbora askoz dudala inoren inguruan euskeraz egiten duenik. Eta horregatik Mintzanetek pila lagundu nago. Eta oso esperientzia ona da, norbaitekin berriz euskeraz egitea. Pila posten nago Mintzanet aurkitu izana interneten. Eta espero dut jende pilarentzako laguntza izatea euskara ez galtzeko, zeren hizkuntza izugarri polita da. Opa, Mintzanetek zelan aldatu da nire bizitzie, bai. Azkenengo 50 urteetan Floridan bizi naiz, eta aukera gitxi edo bapez euskeraz egiteko. Eskerrak Westen guztietan egoten alzela zain nire bidelagunegaz, neure hizkuntzan berba egiteko ordu erdi, ordu bete, ordu terdi, guztiz pozik egiten dugu. Zuepe aukera badeko zue, ez galdu, ze zoriontzu biziko zaria, euskeraz egin je. Tagur. Musu erraldoi bat Uruguaitik. Bueno aio! Oso handi badanoi! Agur! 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 Musu handi bat Buenos Airesetik. Eta eskerrik asko danagatik. Bezarkada bat Floridatik.